nik uste Tolosako abesatzaileak eta kemandun gauzetako bat izan da baita ere, Euskal Herriko abes batzetan abesten duten guzti hoiei ere ekarri diela pixka bat mundua Tolosara ekarri dugu, ez? Orduan hor ikusi izan dute baita ere zer egiten den hemendik kanpora. Eta horrek askorako balio izan du garapen bat izateko baita ere abesbatza musikaren horretan, ez? Nik batzutan hor baitugu aspaldiko grabaketak, 56 urte dira, eta garai orain dela adibidez 25 urte iruditzen zitzaiguna, hau kriston abes bat zara, ez? Gaur egungo perspektibatik entzuten baldin badezu, esatezu, igual ez da inbestearako, ze gaur egun igual hau baino. Orduan hor garapen bat ere badago baita ere, eta nik uste kulturartekotasun horrek eta ikusita zer dagoen kanpoan, eta askotan imitaziora jotzen dugu, ez? Soinu hau gehiago gustatzen zait, beste hau, eta horrek ere, onerako egiten du alako zea bat, garapen bat. Orduan publikoan ere jende hau ere badago, eta horregatik pixka bat adituak dira horretan. Eta gero, txaloak direla, edo zutitzen dela jendea, hortan ere, badago, oso erantzun polita dago beti publikoaren aldetik.